konfinamendu, garaian abiatu zenuen nolabait aldizkariaren lehenengo alea egitaren prozesua. Ez dakit aurretik zeneukan ideia bat zen, konfinamenduaren garaiak denbora eman dizun hori garatzeko, edo izan den konfinamenduan garatu duzun ideia bat? Bai, ideia garatu eta burutu konfinamenduan. Gainera, ideia azkar etorri izan, eta berehala diseinatu nuen lehenengo zenbakia izango zana, eta gero 2 hilabetetan montatu dut aldizkaria, hainbat kolaboratzaileekin batera. Kontua da, ni ia 2 urte ezagun nintzela Euskal Herriko Txistulari Elkarterako lanean komunikazio arduradun gisa, eta hori bukatuta, nolabait hor arra geratu zen gauzak egiteko eta esperimentatzeko eta probatzeko, eta justo probestu nuen egoera hau, etorri izan ideia, eta esaten izan bezala, egun batetik besterako kontua izan zen hori martxan jartzea, eta harrituta kolaboratzaile guztiek baiezkoa berehala eman zutelako, eta orduan aurrera, hola izan zen. Ez zen lehenagotik pentsatutako kontua. Orduan berez proiektuak gutxienez kolaborazio aldetik harrera bero izan zuela esan daiteke, ez? Bai, hor agertzen diren guztiak ziren ideia originalean behar nituenak edo. Alde batetik bazeuden testu batzuk egingo zituzten 3 kolaboratzaile, Carlos Sánchez Ekiza irakaslea, unibertsitateko irakaslea, musikologoa, musikari ezaguna eta erreputazio handikoa txistu munduan, Jimmy Bidaurreta, Gasteiz Bilbazenko zuzendaria, eta 3. zen Aitor Alaba dantzaria, Argentinan bizi dana egun, eta idazle gisa egingo zuena. Eta gero aldizkari honek badauka musika bai, baditu partiturak, eta horretako aipatu ditudan 2 Jimmy Bidaurreta eta Carlos Sánchez Ekizaz gain, Igor Arzuagaren gana jo nuen, bai, eta Jose Luis Cantabrana musikari murgiarraren gana, bai, eta horiek guztiak hasieratik baiezkoa eman ziaten, eta horrek asko postu ninduen. Gero badaude 4 elkarrizketa, eta elkarrizketatzaileek ere baietzen ziaten, orduan. Primerako izan zen. Aldizkarien estruktura edo hori da, ez? Elkarrizketak, gero kolaborazioak eta gero ere partiturak, ez? Aipatu egiten duzu. Hori da hemendik aurrera ere mantentzeko asmoa duzun estruktura, bada lehen honetarako buruan zenituen gai erantzuten dio, edo bada ez denboran zehar mantentzeko moduko estruktura. Printzipioz hori da, ideia da mantentzea estruktura hori. Ahaztu zaitere aipatzea Andoni Kortijok ere argazki aukeraketa bat egin zuela, beste atal baterako. Bai, ideia da hori, espiritua zen egitea zer etxetik eta dirurik gabe. Baliabide berezirik gabe, etxean erabili ditzakegun baliabideekin, eta libre eta doan banatzeko. Orduan, bai izango da, elkarrizketak izango dira parte fuerteena edo parte fuerte bat, gero kolaborazioak eta gero partiturak. Hori izango da pizka zutabea, eta bukaera dauka komikitxo bat edo humorezko atal bat. Eta, bueno, aipatzen duzu ere aldizkariaren sarreran, ez? Nolabait, eta aipatu berri duzu, zuk zeuk egizu filosofian oinarritutako, ez? Aldizkari bat dela. Hori, hasieratik zeneukan ideia zen, nolabait egoera bultzatua izan da, edo... Bai, sortzen da hola, ideia horrekin eta filosofia horren barruan. Ez da gero pentsatutako gauza bat, ideia sortzen da hola, galdera batekin. Posible dut aldizkari bat sortzea etxetik eta dirurik gabe? Eta hor hasi nintzen frogak egiten, jendea deitzen, baiezkoak lortzen, eta adibidez, azaleko argazkia berabe etxeko balkoian egin nuen. Orda, fiskat, filosofia hortik hasita eta ikusteko
txistuaren munduan ere, badagola zer esana, baditula arlo asko, badagola jende interesgarri asko, hitz egiteko, eta hortik tiraka, sortu daitekela zer interesgarria, ez? Eta gainera kontuan hartuta nolabait anistasuna. Ikusten baduzu, elkarrizketei dagokionez, Euskal Herria berosotasunean hartzen badugu, azkenean txistularion eremua hori baita, lurralde guztietako jendea dago, iparralde hartzen badugu ia provintzia bakarra moduan, bakarrik falta Bizkaikoa. Ez dela, atal honetan ez dela inoregon, baina hurrengoan egon da. Ikusten badituzu generazioak eta jende gazteagoa, jende zaharragoa, eta pizkat hori anistasun hori bilatuz. Ziurazki jende gehienak pentsatzen du txistua aipatzen dugularik etortzen zaio oso imagin estereotipo bat etortzen da, ez? Kaikuarekin, txapelaekin, eta gauza oso konkretu bat egiten, eta agian ez oso ondo egiten, hala entzun duelako. Gaur egun txistuak denetarik egin dezake. Badaukagu jendea jasa egiten txistuarekin, badaukagu jendea Libanora joan dela eta estrenatu duela obra bat orkestarekin, badaukagu jendea folkean, badaukagu musika elektronikoan ere, baina erabat ez ezaguna egiten da publiko orokorrarentzat esparru hori. Eta nire nahia ere da alde batetik hori, eta bestaldetik txistu munduan dagoen anistasun hortan, batzuetan, inkomunikazioa handia dago. Eta bizkarra eman da lan egiten du jendea. Eta orduan helburua ere izan da hori, interesgarria deritzo dana, hortze elkartzea, plaza batean moduan elkartzea, eta ikusgarri egitea. Orduan badira bi helburu edo, ez? Alde batetik nolabait txistu munduaren barnekoa edo, ez? Zer egiten den edo ezagutzeko eta elkarrentzeko komunikazioko, baina gero ere kanpora begirako. Orduan aldizkaria nolabait bi publikotarako balio du, edo badago enfokatua gehiago txistu barneko mundurako, publiko zabalderako. Nik uste dut publiko guztientzako balio duela, badauka parte bat partiturena adibidez, noski interesatzen zaio musikaria denari eta jotzeko aukera daukanari. Baina elkarrizketetan adibidez, hori topatzen dugu oso jende ezberdina, eta gauza asko dituna kontatzeko, izan daiteke Patxi Perez da horietako bat, oso ezaguna, baina igual ez dagoela hain loturik txistuaren munduari, eta bera bai txistua jotzen du. Badago Ainara Martinez, neska gazte bat, karrera bukatuta, erizainare badena, badago Elias, Jose Ignacio Elias, kriston historia kontatzeko, pertsona bat bizi izan duela garai gogorrak Euskal Herrian, eta kultura eta politika hor nola elkartzen diren ere ikus daiteke, eta badaukagu Iñaki Palacios, oso proiektu berritzaile eta interesgarriarekin. Orduan, elkartzen da dana hor, musika sari gara, kultura sari gara, eta Euskal Herria sari gara, bai. Eta aipatu duzu, ez? Nolabait orain gaur egun txistua aditzera ematen dena, baina asko sanitzagoa dela. Zu nola ikusten duzu gaur egungo txistuaren mundua? Indartzu dago beste garai batzuekin alderatuta, aipatu duzu, esparru askotara egin duela salto eta anistasuna dela nagusi, baina nola ikusten duzu gaur egungo egoera, azken urteetako bilakaera, nolabait mundu horretan sartuta ez dagoen jendeari edo azaltzen? Alde batetik, hori lehen aipatu dana, ez? Egin dira, instrumentuan hobekuntzak egin dira, konserbatorian ikasten da, diskogintzan esparru askotako katalogo bat daukazu eskura, baina nahiko hemen etxe barruan esango dugu, nahiko bizkarra eman dago jendea, ez da ezagutzen, norabait, bizibilidade falta bat dauka, nire ustez. Eta betiko joera hori daukaguna igual, gure kultura eta gure gauza propioak gutxiesteko. Hori lehen kontatu dizudan, Garikoitz Mendizabal txistulari ezaguna da, eta berarentzako obra bat egin zuen Libanoko konpositore famatu batek,
eta bertara joan zen orkestra sinfoniko batekin jotzera. Olako gauzak ez dakit zenbat jende dakien hemen Euskal Herrian, edo badugula izeneko txistulari bat, multi-instrumentista, musika elektronikoa jorratzen duela eta txistua ere sartzen duela. Uste dut, konplexu handiak ditugula eta berehala, lehen esan dizudana, txistua klasifikatzen dugu erabatera, eta ez dugu jakiten, ez dugu jakingurarik, zer dagoen jakiteko. Egia da, heltzea zaila dela, kompetentzia handia dagoela, baina bertakoa ere zaindu eta ezagutu behar da. Eta nik askotan entzun duen esaldi bat da, ni ez nuen pentsatzen txistuarekin nolakorik egin zitekenik. Bai, jende asko dago lanean, oso gauza interesgarriak egiten, baina ez diogu kasua handiegirik egiten. Eta jaraldean, zen nolakoa da egoera? Segia da badagola ez, txistuarekiko tradizio nahiko handia, badaude ez, talde batzuk izan, bai Urduña, Amurrio, Laudione, nahiko aktibo dabiltzatenak, nolako ikusten duzu egoera, nolabait eskualdera ekarrita? Bueno, imaginatzen dut herri bakoitzan historia ezberdinak daude eta egoera ezberdinak. Orduña izan daiteke referentzia bat, nire ustez eskualdean, bere historia zabalagatik, eta berritzeko ere izan duen joeragatik. Laudion bitalde daude, Luiandon ere badaude baten batzuk. Zaila da esaten leku bakoitzean egoera oso ezberdina delako, baina bai ikusten dela nik uste beste Euskal Herriko beste txokotan ere gertatzen ari dena. Transmisioa edo etorkizuna ez dagoela bermatua. Ikusten dugu nahiko zaharra dela oroar txistularien mundua, eta hor badago kezka bat txistularien artean Euskal Herri mailan, eta uste dut ere aiaraldean hori ere badagola. Eta gero aldizkarira itzulita, aldizkarian jartzen du ez, nolabait udako alea dela hau, imaginatu ez dakegu udazkenerako beste ale bat egongo dela, edo bueno, nola daukazu planifikatuta proiektuaren jarraikortasuna edo? Bai, bueno, esperimentu bat bezala aurkezten dut. Bada beste aldizkari bat, ez dena digitala, Euskal Herriko Txistulari Elkarteak idatzen dituena, 80 urte baino gehiagokoa. Bueno, hau ez da etorri ezer ordezkatzera, orduan, hau esperimentu bat da, iraungo duena, izan bezala dirurik gabe eginda dago, ez da aldizkari profesional bat, esango dugu, alde horretatik, eta bai ideia da urtaroka ateratzea ale bat. Nola joango da? Ikusiko dugu. Honek harrera beroa izan du, lehenengo astean 700-dik gora erabiltzaile sartu ziren deskargatzera blogean, hau badago hainbat lekutan mugitzen da, bat da bloga, hor kontrolatu dezaket zenbat jende ibilidan, eta hor 700-dik gora aste beten. Sartu ziren, eta gero mezu asko jaso ditut, txistuaren mundutik, klaro, eta interesa piztu du. Orduan, jarraipena izango du, auskalo zenbat. Gainera, helburua da, frogatzea hau egin daitekela. Beste erabatera egin daitezkela gauzak, eta bebai, arlo digital hori probestea, ez? Esan dut. Ematen ditu aukera batzuk aldizkaria, loturak bideotara, entzun daitezke partitura zatitxo batzuk, gero blogean bagoaz material gehigarria ateratzen, grabatu egiten ditugu partitura haiek entzungarria egon daitezen, bebai partitzelak ateratzen ditugu, eta material gehigarria egongo da blogean. Orduan, bizirik egotea nahi dugun aldizkari bat da, hori da ideia, eta partekatzeko libre. Orduan, beste leku batzuetatik ere ibiltzen da, badabil, eta, bueno, oraingoz jaso duguna da, hori interesa piztu duela, eta harrera ona. Orduan, jarraituko dugu,
ikusiko guzen bat. Oso ondo. Hori zen gutxi gora galdetu nahi dizuna, eskerrik asko. Cristian galdera erantzutagatik eta animo hurrengo aldearen gauzatzean eta hurrengo proiektuetan. Mila esker zuei interesagatik eta aukera hau emateagatik azaltzeko. Ondo izan.